Ingurumen psikologikoari buruzko azterlanen arabera, haurrek naturan, berdeguneetan, beren gaitasun fisiko, intelektual, sozial, afektiboak garatzen dituzte. Eta edozein familiak edo hezitzaiek erraz egiazta dezakeen moduan, lasaiago, alaiago, sentikorrago, aktiboago, bizidun, arretatsu, empatiko, sortzaile, sozial, adimentsu, sutsu, motibatu eta zoriontsuago agertzen dira. Freire. Naturak dakartzan onura batzuk hauek dira. Estresa murriztea, hausnarketarako eta kontzentraziorako gaitasuna handitzea, eta beraz, alderdi akademikoa ere hobetzea. Garapen neurokognitiboa hobetzen du. Sormena, talentu artistikoa, empatia eta emozioen erabilera. Immunitate sistema indartzea. Ingurumenarekiko konpromisoa handitzea. Egoera fisikoa hobetzea. Naturaren defizitagatiko sindromea naturarekiko kontaktu mugatuaren ondoriozko gabeziak nabarmendu nahi dituen kontzeptua da, batez ere haurrengan. Sindrome hitzaren erabilera ez da ikuspegi klinikotik interpretatu behar. Gizarte garaikideak naturatik urrundu eta bere onuren galerak adierazteko izendapen gisa baizik. Norvegiako esaerak esaten duen bezala, ez dago eguraldi txarrik, arropa desegokiak baizik.